Ni miren naiz, Ziburun sortu naiz, orain Kesiluan ondoan bizi naiz, ezkonduan naiz, badut alaba bat, hemen ikastolan egiten du lana, eta ni erretretan naiz. Eben lanan egiten nuenean, ez nuen denborarik, nahi nuen, baina ezin nuen, eta erretreta hartu nuen orain dela 11 urte, eta urte bat berandago hasi nintzen. Nire araba ere bat nuen, ere eman zidan hor ikasteko, antzen doni banen zen hemen. Eta geroztik hemen gelditu naiz. Momentu onak pasatzen dut, eta gauaz nahiago dut gauaz, nola egunean zehar bat dut denbora egiteko nire gauzak. Eta hor ongi pasatzen da. Beti entzun dut euskara, nire aita eta ama hitz egiten zuten, baina haien artean, gurekin frantsesa. Eta nire aita egon zen eri urte batez, ni 5 edo 6 urte hola banuen eta doni banegara zira duen ginen. Eta han ikasi nuen udan, baina berriro etxera frantsesa. Orduan utzi nuen, baina banuen bat dut belarria euskaraz, eta nahi nuen. Paulok esaten du, beti berdin egiten dugu, baina egin behar dugu, nola gainera zahartzean antzten dugu. Orduan berriz egin behar dugu, beti nominalizazioa, atitzak eta egin behar da, antzten dugu. Baina ongi, pues. Maite dut, bai. Eta da toki bat euskara hitz egiteko ere, kanpoan eta etxean egiten dut, saiatzen dugu, baina fitele jatzen dira erderara. Urtero aldatzen da, ez da talde berdina, orduan beti badugu beste jendea gurekin, bai. Eta ongi da, gazteak edo zaharrek edo. Beti esaten dute, ezin da nola zaila da, baina beste hizkuntza bezala. Ez da, nahi behar, nahi bari baduzu ikasiko duzu, nire uste dut. Eta ez dugu beharrik nivela altuago ere, ni hori nahi dut, jendekin hor hitz egiteko, ez irakurri bai irakurtzen dut ere liburu batzu, baina errisa da, gero egia da, uste dut aurrekin hasi behar dela. Errezakoa da. Eta hartzen duzu, pitxanaka hartzen da, nivela piskat gehiago. Ongi da, jende gehiago ikasi behar lukete.